Arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko Xavier, eskerrik asko Daniel, eskerrik asko dantzariei, kantariari, bertsolariei, eskerrik asko zuei, guzti guztiei. Hona nentorrela pertsona batek esan dit, ondo ari zea, baina indartsuago. Apalegi zabiltz. Esan dit, apalegi zabiltz eta indorra atera behar dozu malaletzea eta gogorragoin. Handi gutxira beste batek hemen bertan eta hemen egongo dira biak esan dit. Ondo ari zera, suabe, suabe. Eta esan dit bigarren honek, kokoteraino gaude apaizekin, oiuka, saltoka, suabe, suabe egin. Eta hori da polita, biak daude hemen, eta hainbat eritzi ezberdin daude hemen, eta guztiok bat gatoz, elkarrekin gaude guztiok. Beste politika bat egitera gatoz, eta beste modu batera gatoz egitera politika hori, gure modura, ikasi izan dugun modura azkenengo urte guzti hauetan. Lortu izan dugu bestea ezagutzea, onartzea, mintzatzea berarekin eta azkenean akorduetara heltzea. Hori lortu dugu, eta bide handia egin dugu. Eta bide horretan segitu behar dugu aurrera. Kultura hori, elkarrizketaren kultura, gizartera eraman behar dugu. Eta behar dugu gizartera eraman gure kultura hori bi helburu argi dauzkagulako. Bata da bakegintza. Normalizazio politikoa, eta bestea da justizia soziala, zein baino zein garrantzitsuagoa. Bakegintza behar dugu, bakean bizi behar dugu herri honetan, eta badakigu nola egin, badakigu zer egin behar dugun, hemen, Donostian, Aieten, marraztu zen ibilbide horria. Zati bat eginda dago, zati bat eginda dago, baina beti alde beretik bultzatuta. Desoreka dago. Alde batetik, etak bere jarduera amaitu du. Eta Euskal Herria Bilduko indar guztiek onartu dute mina, biktima guztien oinazia eta ezagutzea. Eta aurrera eginda bitartekarien aldetik, nazioarteko bitartekariek ere, aurrera egin dute talde sendo bat sortu dute. Etak beraldetik eskatu die bi estatuei amaitzeko borroka honetan hitz egin behar dela armei buruz eta presoi buruz. Eta hori da Aietetik lortu den guztia. Punto, horraino. Eta falta da bi estatuek onartu egitea badagoela gatazka bat eta gatazka horri behin betiko eman behar zaiola amaiera. Alde batetik, onartuz, gatazka hori eta armak nola utzi behar diren, baina batez ere onartuz presoen egoera hori konpondu behar dela behin betiko. Eta beste alde batetik, zer egin dute estatuek? Ezertxo ere ez, txarrago, atzera, atzera. Espetxeak gotortu egin dituzte. Legei musin egin diete.
enoratu egin dute Estrasburgoko ebazpena. Eta gainera prebarikatu egiten duela onartu egin du barne ministroak. Berak esan zuen, Uribe Etxebarria eskatuko ez bazuen, prebarikazioan egongo zela. Ba, ministro jauna, beste 13 daude egoera horretan eta prebarikatzen ari zara. Ikusi nahi nuke justizia ministroa atxilotzen barne ministroa delito egiteagatik, prebarikatzeagatik. Bigarren atala, gure bigarren helburua, akorduak lortu nahi ditugu gure bigarren helburua burutzeko eta hori da justizia soziala. Hemen, zuek, guk, hemen, Gipuzkoan, hasi gara bide hori urratzen modu honean. Hemen, hasi gara demostratzen posiblea dala. Egin daitekela ezkerreko politika bat pertsonengan oinarrituta. Hemen, zuek, guk, danok, ari gara demostratzen posiblea dala babestea ahula, posiblea dala gelditzea desjabetzeak, posiblea dala fiskalitate progresibo bat egitea, posiblea dala ekonomia errealari begiratzea. Zuek, zorionak, egiten ari zarete, zuek. Queremos hacer otra política justa, una política creativa, valiente, diferente, con coraje, con energía. Queremos hacer la política que hemos aprendido estos años, la política del encuentro, del reconocimiento del otro, del diálogo, de llegar a acuerdos, porque estamos convencidos de que la política que plantea Euskal Herria Bildu es buena para toda la sociedad, no solo para los votantes de Euskal Herria Bildu, es buena para el conjunto de la sociedad vasca, porque estamos pensando en construir país, estamos pensando en hacer nación, estamos pensando en empezar por esta comunidad y seguir avanzando hasta conseguir Bildu Euskal Herria. Bidea egin dugu, asko ikasi dugu, azkenengo urte hauetan, baina oraindik daukagu etxeko lana, badakizue irakaslearen ajeak. Etxeko lana daukagu, egitea daukagu oraindik ere. Legebiltzar honetan, proposatuko dugu, indar politiko guztien artean akordu bat, erabakitze eskubidea praktikara eramateko. En esta próxima legislatura, en el Parlamento de Vitoria, vamos a proponer, a empujar un acuerdo entre las fuerzas políticas para ejercer el derecho a decidir. Y esa es nuestra promesa para esta legislatura. Decidir con quién queremos vivir, decidir cómo queremos producir, decidir cómo queremos organizarnos, decidir quiénes somos, decirle al mundo que somos vascos en sustantivo, sin adjetivos. Eta hori da guk urrengo legebiltzarrean egin nahi duguna. Esan digute ez dala posible, gezur asko esan dizkigute. Esan digute Lemoiz itzi ezkero asa jango genuela bakarrik. Esan digute independentzia kimera dela. Esan digute nafartarrak ez direla euskal hiritarrak, hori tontokeria.
Esan digute herri txikiak ez direla bidagarriak mundu globalizatu honetan. Gezurra, gezurra, gezurra. Ez egin kasurik. Guk frogatuko dugu, egia eta frogatuko dugu, zuen laguntzarekin eta hemengo taldearekin posiblea dela, eta posiblea dela lortzea Euskal Herri libre bat Europan eta munduan. Eskerrik asko. Eta amaitzeko bi gauza. Bata, eskerrik asko guztiei gaurko siesta galtzeagatik. Eta bigarrena, ez ahaztu mesedez, etxera zoazenean, nire besarkada handiena ematen gaur etorri ezin izan duten guzti hoiei.